Eguerdion berriz ere Miribilatik, eguerdion eta ongi etorri Endesa Liga da hau, 8. jardunaldian aurrez aurre Jeska Bizkaia eta Fiak Juventud. La Peña Badalonako taldea, orain arte 5 irabazi ditu Bilbao Basketek eta 4 irabazi ditu berriz Juventutek. Cory Fisher, Albert Ventura, Moses Ihanbe, Toni Gafni eta Ojen Kuzmik aserako bostekoan. Salva Maldonadok, Juventuteko entrenatzaileak partidua hasteko aukeratu duen bostekoa, eta Jeska Bizkaian berriz Zisis, Basile Yadiz, Mumbrú, Herbel eta Hamilton. Josan, ni gogoan daukat, Caja Laboralen partidua eman genuenean, Caja Laboral Juventut, bosteko oso arraroa ipini zuen jokoan hasieratik Maldonadok, eta kale egin zuen, sekulako eurra eman zion, sekulako partziala sartu zion Caja Laboralek orduan. Gaur ez dirudi hori egitera ausartu denik, ez da, bosteko honekin? Ez, han beste helburuak zituen, ez, hala emate zuen, ikusita gaineaz Caja Laboralek lesioren bat bazuela, geho aldaketa bat izan zen, baino hori gertatu zen, ez, geho ustate bitxi bat entzun genuen, ez. Dana kanpora, gauzak ondo egin, bestela dano kalera. Horre aukera bat eman zieten, baino gero gehoztikan ikusita ze gertatu zen, bostak aldatu eta partida berriro hasi, ez. Baino aldapan gora jarri zitzaien eta gaur ez dute guztera beri nahi eta hala ematen du, ez. Gaur bere bosteko finkoa jarri du Maldonado kantzan. 76,7 puntu partiduko egiten ditu Endesa Ligan Bilbao Basketek. Hasi egingo da partidua berehala, Arteaga, Pérez eta Sakristan epaileak ikusi dituzue. 82 puntu pasa egiten ditu Juventutek partiduko eta 13 errebote. Hamilton bere azken beroketak eginez partidua hastera doanean eta Kuzmitxekin batera aurrez aurre. Baloia gora bidaliko du, baloia goian ipiniko du Arteagak. Ia lepo bete-bete eta da gaur hemen Miribilako Bilbaoarena. Aurreneko baloia Juventutekontzat. Lepo egongo da gotuan zuk esan bezala, baina ez bakarrik Bilbao Basketeko zaleekin. Juventutek badakizue, tradizio handiko taldea dela, eta hemen taldetxo bat aurkitu dut, gainera bizkaitarrak ziren, baina gaurkoan Juventut animatzen. Txapela, lehenengo jokaldian Hamiltonek ni hemen hauke, besoak luzatu eta txapela ipini dio Gafniri. Bere legea ezarri nahian hasieratik. Hamilton, Mumbrú, barrura, Hamilton, goiti bera sartzen aleginduko da. Hortxe, Kuzmik gainditu eta bita utzekoa. Etxeukan lan erreza, ez, hor keinu baten bidez lortu du, ez, Kuzmitzen jauzia. Eta hala ere nahi zuen berrinketa bat lortu eta justu xamari ditzi da, baina nahikoa, ez, puntuak lortzeko. Herbel, Gafni defendatu zorain, badoa Gafni barruraino. Ondo laguntzan, Zisis. Eta jaurtitzeko moduan, jaurti bai, egin du jaurtiketa. Ihanbek eta nola gainera oso behartua zen, baina sartu egin du Moses Ihanbe. Eta zuk komentatu duzu hasier, jokalari hau benetan arriskutsua dela iruko marratik, hainbat partidatan 5-6 iruko sartzen ikusi dugu denbora honetan. Mumbrúrekin batera poste txikian, pertsonala egin dio Estatu Batuarrak. Texasen ibilitakoak 11 iruko ere sartu zituen partidu batean. Bere errekorra orain arte noski. Zisis, Mumbrú eta erasoan Herbelek. Berak ez du sinitzi falta hori, egia esan ez galdetu dioen zer egin du epailari, baina ikusi dugu ondoren Gafniren poza nola txalotu duen erabaki hori. Errepika menean begiratu ezke hor zegoen ezer, ez, posizioan lortzen ari ziren, ez, bai batek eta bestea borroka hortan, eta hori ezerezean utze zuen epaileak ezan ezer gertatuko. Ihanbe berriz ere, leku beretsutik jaurti du eta asmatu egin du Bitalau, kontuz jaurtitzailearekin. Hor despistea galanta barrukaldean, etzen inor baloiari begira. Eta Ihanbe berrestaldean orain, hau ez du sartu, errebotea Herbelek. Mumbrú, bai, erraz sartuko du saskiratzea, taulan lagunduta, 4-4.
Eta hemen Juventuteko aulkian urratsak eskatu dituzte bi jokaldietan. Lehenengo Erbelek jauziratzi duenean kontrarazoa eta ondoren Mumbruk gauzatu duenean. Jaurtiketa irukoa da, ez oso labur, oso motz, oraingoan, oso labur da motz, Toni Gavnik egin duena, egiten ditu, baina Erbel gertu zegoen eta oso ondo punteatu dio jaurtiketa hori eta justu xamar, ez behartu da ikusi da, ez airean zegoen momentuan. Erantzuna Fisisek, iruko alda. Bai, iruko adierazi dute, epaileek, 7-4 beraz. Fisis ere bator, poliki beti gora. Eta behar du bere lana, behar du bere maixulana taldea. Orain ondo hor, behekaldean eta orain azpikaldean Kuzmik, 2 eta 14 da mutilgaztea. 2 eta 14, mutil buska. Neko lana badauka gaur Hamiltonek, ez hor behekaldean jokalari hau gainditzeko, ez behin eta berriro oztopatzen dizkio jaurtiketa guztia, baina hala ere Hamiltonen abiadurakin nire ikuspuntutik aukerak izango ditu, ez bere aurka partida hon bat betetzeko. Bai, oin jokoan. Hor da, errepikapena. Zapatzen, Bai, horregatik nioen ba. Hala iruditu zait. Hemendik hala ematen zuen, nixile gelditu naiz. Bai, hala iruditu zait niri. Baina epaileak hori da. Altxa ditu eta epaileak irukoa eman dute. Eta bueno, kasu honetan euskal talde baten mesederako izan da. Hau bai, hau garbia. Hau Mumbrurena, kontuz, kontrarasoan, Venturari moztu egin dio. Saskirako bidea Mumbruk. Ondo, irukoa sartzen eta ondo defentsara berriro biltzen, ez da? Bai, oso ondo ari da jokatzen, ez? Orain arte balantzea nahiko ondo babestuz eta Juventuten transizioa geldituz. Errebatea Hamiltonek, Fischerrek huts eginda gero, pasea ez da ona, Gavni zai egon beharko da Venturak ere bai, eta Fischerren berriro alegina, ez da oraingoan ere. Errebotea Hamiltonek. Horrukondoa jaso egin du, bere legea ezarri nahian, errebotean neonek hartu diat esanez. Zenbateainoko garrantzitsua den norberaren errebotea, ez da, defentsakoa bintzat, seguru izatea. Zapaldu egin omen du. Marra. Bai, albokoa, ez, baloia jaso du bi oinak airean zituen momentuan eta lurrean kokatzeko garaian hor ikusi dugu, ez, nola zapaldu duen Marra. Oso ondo, errepikapen hori. Gure kamarak biskor dabiltzala errealizadoreare bai. Hemen Marrak zeintzuk zapaltzen duten ikusteko. Fischerrek erbeldu orain parean. Berriro keinua, orain jaurtiketa Venturarena da, ez da sartuko, honako hau ere. Lehen entrenatzaileek partidua hasi aurretik Juan zuri esan dizutena, ez da? Bai, errebotea ondo zaindu bertzutela, bai batak bai besteak Katxikarisek esan du asko jaurtitzen duela, Juventutek kanpotik eta hori dela eta errebote luze asko daudela beraz, hori alderdi hori ondo zaindu bertzutela bere gizonek. Eta gero asmatu ere egin behar dira. Eta orain arte behintzat ikusi dugu, irukoetan ez dute asmatu, bitik bi. Jeskap Bizkaiak eta Ziziz, hor behekaldean ere, lanerako prest, pentsa, Bita 14ko gizonak gainean zuen gutxienez personal, atera dio. Bueno, eskarmentu handiko jokalaria eta oso ondo babestu du baloia. Ez hor Hamiltonek utzi di hor patata bero bat, eta hor aukera gutxi zeuzkan, edo bukatu edo agian arriskua 3 segundu pitatzeko eta erabaki du jokatzea eta atera dio, Kuzmitxi falta interesgarri bat, dagoeneko bigarrena. Hala bai, bigarrena du eta hori dela eta Maldonadok Sabane kantxalatu du eta oinen Kuzmitx aukira eraman du. Gogoratu behar dugu ere, Kuzmitxi buruz, jokalari hau Unikajak utzita dela. Iaz Unikajaren arrobiko taldean urrezko lehen mailan aritu zela, baina aurten azebera jauzia Juventutekin eman duela, utzita baina. Fischer eta Gavni Janberen bila oso ondo gara iziritsi da Basilei Adiz. Ijanbek lehenengo biak garbi jaurti ditu, baina dagoeneko puntua hartu diote itxura batean. Mumbruk betiko jokaldia eginez, eta badoa poliki. Jeska Bizkaia 14-6. Ze ondo jokatzen duen, Mumbruk hor Saskiaren inguruan, gero eta hobeto mugitzen da, eta hor esparru barruan edo beko zutoinean puntu pila bat lortzen dituen jokalaria da Kataluniara.
Azken erasoetan urs egin dute Juventutekoek. Basileiadis barruraino. Hamilton da Herbel, baloi bila kanpora aterako du Mumbruri. Basileiadis pertsonaleske, baina ez, epaileak ez. Zisis, Mumbru dauka alboan. Bera bakarrik, ederki. Hamiltoni begira zeuden, bi defentsak ezta, eta berak bukatu du. Ondo, Maixu, 16-6, 10 goitik Bilbao Basket partida hasi bezain. Hamiltonen laguntzak hor esparru barruan eskergarriak, behin eta berriro. Nola egiten dituen blokeoak, pasabideak aurkitzeko edo uzteko. Eta oain ere Zisisek aurkitu du, hor zirrikitu nahikoa txiki bat, baina nahikoa, saskirak eta lortzeko. Zein garrantzitsua den antolatzailea eta pibot nagusia elkarrekin ondo konpontzea? Bai, batutan kanpokaldean jokatzen dute, baina hemen ikusten ari gara barrukaldean behin eta berriro. Las faltas son de mierda, todos hacemos faltas, son de tiro, y a otro. Aquí no nos podemos mover nosotros, no nos dejan. Hay que jugar más duro sin ataque. Bloqueo. Ahí estamos contemplativos en defensa. Contemplativos. Chicos, atacar. Vamos a ayudarnos a otro, buenos bloqueos, todo hacerlo bien para hacer el ataque. Vamos a ganar mucho, Taldea, kostekoa berriro buelta handi bat emango dio itxura batetan, zenik Juan hor Olibe ikusten dut, Quesada ere bai. Bai, hainbat aldaketa, Jordi Trias bera, Quesada, 3 aldaketa guztira, bai, ez duk esan bezala, Oliver, Quesada eta Jordi Trias kantzeratu ditu. Bai, errotik aldatu nahi du ikusten ari dena Salva Maldonado. Garbi entzun diogu, oldarkorrago izateko, erasoan gogor egiteko, beldurrik ez. Bai, beste hitz batzuk ere bai, baina badirudi hor azarrez egola, Janberekin ikusita zenbat arrisku hartu ditun, dagoeneko 4 jautiketa egin ditut, taldeko jokoa erabili gabe eta aulkian utzi du, eta antolatzaile aldatu du. Askotan jokatzen du Oliverrekin, asko hobeto Juventutek, aterritarrakin baina. Quesada, lehenengo jardunaldian, Lagunaroren kontra jokatu zuten hartan. Bera izan zen, jardunaldiko jokalaririk onena, ez da sartu ez da hau ere. Errebotean Sabane nagusi, Zisisek atzetik besoa sartu dio pertsonala. Ez dute asmatzen kanpotik, eskerrak. Bai, hala ere nahiko ondo ari doa babesten, orain arte bere errebotea Jeskra Bizkaia, dagoeneko 8 errebote lortu ditu, hau izan da, tamalez txarrena. Juventutek bere zazpiazpian oraindik ez du bat ere lortu, eta badirudi ikusita ze aldea dagoen markagailuan hori dela gakoa dela. Olibe, hasi da lanean Olibe, honek esperientzia handia dauka. Terrazan jaiotako mutilak, 34 urte ditu. Eta besteak beste, Valentzian da Estudiantesen da ebilitakoa. Mumbru, eskubakar batez bai, zein ondo, gainera etorri zaio Ventura, baina hala ere. Bai, Ventura sistema defenditzen ari zain, espero zuen hor Alex Mumbruren mozketa, hori ez da gertatu, atzekaldea etorri da, eta pase loratu bat jaso ondoren, begira nola jokatu da, Hamiltonek errebotea, Zisis, bera bakarri joango alda, ez. Itxaron egingo duela dirudi. Oliverri keinua, Hamiltona, ederki, oso ondo. Hau da, artista jokaldia, ez da? Erritmontan gelditu zina da Jeskra Bizkaia, taldeko jokoa erabiltzen duen momentuan eta abiadura hontan oso zaila egiten zaio aurkariari defenditzea, eta hemen ikusten ari gara, Zisis gero eta hobeto ari da jokatzen, eta ze garrantzia daukan, askotan aurkitikan hartzen da zaitasunak izate zituen, baina orain bikain ari da jokatzen. Herbele pertsonala egin omen du. Bai, alaxe abirazi dute, jokalari belgiarraren bigarrena da, horrexegatik agian aulkira doa eta beira nor itzuliko den Adrien Morman, lau partida igor ostean berriro kantxan ikusiko dugu. Adrian Morman, bai jauna, horixe da orain albistea, handaukazu den mutila, egalean ipinita dagoeneko frantziarra, Nanzitik ekarritako mutila, lesionatuta egonda, esan bezala, 18 zenbakia. Lehen partidu hasi aurretik berarekin barriketan desiatzen zela noski. Jokalari ezer nahiko dute kantxan egon. Eta Europan ere oraindik ez duela jokatu, baina ulertzen duela, noski, jakina. Oso soleoan zeukan, eskubiko soleoan zeukan mina. Gainera,
zaintiratua eta horiek bakarrik atsedenarekin konpontzen dira. Basileia disekirukoa, ez da sartu. Baloia beltza izango da, Morban errebotearen bila indartsu joan delako. Ondo dago, ez da, mutila hola ikustea. Bai, oso ondo kargatu du errebotea eta hor Trias ustegabean harrapatu du, ez? Azkenean momentuan beak ikutu du baloia, Perez aurrean zegoen eta nahiko garbi ikusi du, zeinena zen akatsa. Oliverek igerri egin dio orain Zizisik, kontraraso egiteko moduan dira Juventutekoak. Uztaia atzean utzi eta bueltan sartu nahi izan du hor Ventura, kalegina polita baina ez du asmatu. Quesada eta Sabane. Ondo Mumru, oso ondo. Pasea. Pase linea hori, igerri egin dio. Ondo ari da defenditzen, taldeko defentsa bikaina orain arte, oztopatzen iaia barnekalde guztiak, errestasun gabe ari da jokatzen Juventut eta erneazio puntu bat ere nabaritzen zaio, ez, antolatzen. Quesada barrura, Oliver bikoa. Zapaldu du. Alboko marra zapaldu du, kanpotik barrura sartu da eta ondo ikusi du hor Perez. Zabaldu inberko da, kantxo. Eta azkeneko minutu bai, barkatu hasiera, azkeneko minutu eta 22 segundo hauek antolatzailerik gabe jokatuko ditu Geskrapek, Grimauk atxeen minutuak eman dizkio Nikos Zizisi. Basileiz baloia gora eramanez, Grimau patxada emanez taldeari. Grimau, Mumru eta Raul Lopezera peñan ibilitako mutilak dira. Aspaldi, baina ibilitakoak. Grimau, berak kenua, berak jaurtiketa eta barrura irukoa. Zer dan gero konfidantza. Olatu alde dagoenean, eman! Minutuak jokatzen ditu, oain ez dago Raul López eta antolatzaile posizioan Grimau jokatzen ditu minutu pila bat. Atxeen aldi bikainak ematen dizkio gaina Zizisi eta pentsa, ez? Taldeak ia ez du nabaritzen, ez? Beste antolatzaile bat ez egotea momentu. Mumru, zutik miribila. Miribilako zaleak zutik. Baditu urteak baina aurrera doanean konfidantzaz, indartsu eta begira. Quesada, horba, aurrez aurre, esku bakar batez eta bigei batekoa. Bai, gustu ari da jokatzen, kontraerasoak bilatuz, beko zutoinean, kanpokaldetik, barrukaldean, dagoeneko 11 puntu lortu ditu, 12. lortzeko ere aukera badauka. Tamalez ditu lortu eta Basileiz lehenago sartu dela, hori adierazi du detaile. Pilepic jokora, 32 segundu baino ez dira gelditzen lehenengo laurden hau bukatzeko. Errepasua, gainetik aurrean eraman du Bilbao Basketek lehenengo laurden honetan Joventut. Bai, 13-2 partziala, hasiera-hasieratik eta geroztikan aldapan gora jarri zaio, ez? Salva Bardona hori partida, ustartean ere nahiko garbi adierazi du, etzegola konforme, ez? Bere jokalarien lanarekin, eta geroztikan, pentsa, ez? Nola jarri zaion partida eta nahi bezala, ari da gobernatzen partidua Jeskar Bizkaia. Asarre orain, Bai, teknika, okerez banago teknika adierazi dute Jordi Triasi, hor protestatzeagatik. Euren ustez, Juventutekoen ustez, baloia euren zen, baina baloia Geskrapi eman diote, azteneko jabetza eurentzat izango da, orain konfirmatuko dugu esan bezala teknika adierazi duten alaz. Aian abisua baino ez da izan. Bai, kontua da, baloia atzeraka joan dela, ez? Eta orduan azkenengo zeinek ikutu duen, hori da hartu beharreko erabakia. Atzikariz? Make sure you got your man. So after the pitch, you receive the ball. Okay, peek, down peek, and we finish with high low. Guys, hey, listen. Only one shot. Come back and go. Hogeita bat segundu, falta dira lehenengo laurdena amaitzeko. 25 eta 9 markagailuan Trias oraindik epailearekin, Arteagarekin barriketan. Baina baloia ez dute erabakia aldutuko. Baloia beltza izango da. Baloia bilbotarrentza da.
Horba, 21 segundu. Azken jabetza lehenengo laurden honetan. Grimau, denbora emanez. Eta Morman, sistema eskatuz. Hori da, Basileia ez laguntzera. Mormani baloia, honek pile pitxi. 5 segundu baino ez, jaurti din barko duan horbaitek. Erantzunkizuna Basileia dizek, ez da sartu. Dena den pazientzia egindakoa, oso jokaldia. Lehenengo laurdena bukatu denean, Geskapek 25, Joventutek 9. Hogeita bost eta 9 markagailuan, aurretik dira Geskapekoak, hor ditugu datuak, hirukoetan, Josan 6tik Joventutek. Bai, eta ez hori bakarrik, erasoari begira bakarrik ari da jokatzen, eta Eskrapen aurka horrela jokatzen behatu defentsaren arreta jarri gabe, jai daukazu ez, erasoari begira oso talde indartsua da, talde bizkaitarra, eta zerbait asmatu beharko du ez, horre Salva Maldonadok nahi baldin badu urbildu markaraldu, defensa gogortu, 3 falta bakarrik dituzte bizkaitarrak, 4 bakarrik Juventutekoak, eta horrela zinezkoa egingo zaie hurbiltzea markagailuan, 25 eta 9 alde nabarmena, lehenengo laurdenean, etxetik kanpo 9 puntukin laurden batean, zaitasun izugarria izaten dira. Esan dute, entrenatzaileek partida hasi aurretik, kanpoko jaurtiketetan erabakitzen du normalean Juventutek, baina kanpoko jaurtiketak lehenengo garbiak izan behar dira, eta bigarren asmatu. Real Madrilek esate baterako, lehengo igandean Bilbao Basketen kontra, gaur berriz hemen Juventut estabile asmatzen. Bai, eta etxetik kanpo normaltasunez jota, porcentaiak zerbait jaisten dira, eta agian ezin dezu hainbeste arriskatu ez, baino ikusita ze gertatzen ari da, agian berdin jarraituko dute, edo defensa gogortu beharrean ibiliko dira. Ilepitz berriro ere jokoan, Rako ere pibot lanak egiteko, Grimau. Bera bakarrik jokaldia Oliverren kontra, aurrez aurre, oso ondo Grimau. Zenbatean joko patxada, ematen dion taldeari Roger Grimau. Kontutan izan, behin da berriro esaten ari garen moduan Raúl López ez dagoela, antolatzaile nagusia. Eta hala ere, Grimau ateratzen denean, halaxe ikusi dugu orain arteko partidu guztietan, taldeak ez du galtzen. Orain bai, sartu egin du Balerak partiduko lehenengo hirukoa Juventuteko entzat, ez aldira, asmatzen hasiko. Rako eta Muerman. Grimau, bultza egin dio Olivek, pertsonala. Eskrapen aldea esan daiteke, partiaren atarian Jose Angel Samaniego Badalonakoen bigarren entrenatzaileak esan duela Eskrapek oso ondo defendatzen duela hiruko jaurtiketak pasaden igandean Real Madriden aurka gertaturikoa istripu bat baino ez dela izan, baina eurek jakitun direla ondo defendatzen dutela hiruko marra hori. Ilepitxena ez da sartu, baina hemen marmarra, jaurti duenan miribilan, jendeak Ilepitx asmatzen ikusi nahi du eta. Batez ere, Katxikarisek behin da berrera ipatu duelako aurrera pausu eman beharrez dagoela mutila. Ez da pertsonalik, Rakovicek baloia erraz. Ilepitx, Mormanen bila. Kenua, barurantza Morman, begira, zein dotore, eta poza ematen du egia esan, lesio batetik datorren mutilak, lehenengo minutuak horrelakoak jokatzea. Ikusi dugu irten bezain pronto, Ausart errobote baten bila. Beharentzat ere eskergarria ez, konfiantza lortzeko aukerak hasieratik eta partidan buru belarri sartuta egoteko. Hori da, ze normalean beti esaten dute ez, kirolariek kantxara irten behar dutenean berriro, edo futbol zelai batera, edo frontoi batera ez, lesio muskularra izan da, apurua beldurrakin ateatzen direla buruan, baina gaur Mormanena ikusten ari garen ez behintzat. Ondo da frantziarra. Umbru. Morman da Ilepitx. Grimauren bila. Poste txikian, zuten txikian orain. Grimau, Mormani kanpora. Sartu eginda, hirukoa.
Hemen da berriz ere, itzuli da Adrian Moorman. Hau da, gehialdia, ez? Begiratzen ari nintzen Juventuten aulkira eta Samaniego eta Maldonado pentsakor ikusten ditut, ez? Ezin asmaturik, dagoeneko 20 punturen aldea, Zeskrapek ia aulki guztia dantzan jarri du, Mamadou Sam edo Sergio Sánchez kendu ezik, eta hala ere, hurbildu ezinik, ez? Ikusten da, eta oain altxa eginda, momentu batean, aholku batzuk ematzeko, baina oso errez ari da jokatzen orain arte Zeskrapek. Moorman bera, Rakovic eman, honek Urrunetek jaurti ez du asmatu. Errebotea, Jobetek jaso du, esku artean Olive. Olive eta Barrera, orain Dani Quesada. Jaurtik eta ez da sartu eta berriro ere errebotea partidu erraza doa. Partidu erraza doa Jeska Bizkaiarentzat. Erreza eta oso garbia, ez? Bai, faltari gabe, nahi bezala ari da jokatzen, nahi duen erritmoan, sistemak erabiliz, nahi duen lekuan uzten du baloia, eta badaki, ez? Norekin eta zeinekin jokatu. Guain barrukaldetik, gero kanpokaldetik. Eta gero gasmatu egiten dute gainera. Ze hori ere zen erraza. Izugarriak ari da lortzen Jeska Bizkaia orain arte. Partida polita doa. Bai. Ze hor eskubakar batez, gainera gorputza, segurueni pasea etzen beretzat, berarentzat hor, Grimaurentzat, baina Mani Quesada berriz ere. Berak bakarkako jokaldia egin nahi. Barnerak eta Ausart indartzu. Sartu da hor Alex Barrera. Ze hiru gizon handi zituen parean. Mumbru. Oraingoan ez du asmatu Sabanek errebotea. 34 eta 16. Bilbao Basket aurretik markagailuan. Quesada. Barnerak eta itxura batetan zerbait esan die entrenatzaileak Salva Maldonadok, ze orain hainbeste kanpotik jaurti beharrean barneraketak egiten, penetrazioak egiten ari dira. Bai, eta badirudi presioa gainditu dutela, ez? Guain lasaiago ari dira jokatzen ikusita nola markagailuan, eta kontuz, talde arriskutsua, erritmontan jokatzen bada. Eta ikusita nola ze aldea dagoen markagailuan, agian ez dauka ez, hainbesteko premiari gainazkar jokatzeko Zeskrapek momentu honetan. Moorman, jezarlekura San Juan. Bai, txaloartean, hori izan behar nuen, txaloartean doala aulkira Adrien Moorman, jendeak eskertu egin du bere alegina, eta bestalde ere, Hamilton sartu da bere ordez, barne aldaketa ere izan dugu Badalonako taldean, Toni Gaffney berriro kantxara. Pertsonala Grimauk, lurrera Olive, atzekaldetik sartu nahi zuen Olivek, eta Grimauk oztopatu egin du. Antza, beraz, Roger Grimauren pertsonala. Bai, eta orain aurrez aurrek Gaffney eta Hamilton ditugu. Ikusmira handia zegoen partiaren atarian bi jokalari hauen arteko lehiari begira. Izan ere, ligako bi jokalari ikusgarrienetakoak ditugu. Bai Hamilton, baita Toni Gaffney ere. Belauna sartu dior Oliveri, Grimauk horregatik adierazi dute personala. Fischer, bakarka egina jokaldia. Baloiaren kontrolean oso mutil ona da hau. Ederki menderatzen du baloia eskutan daukanean. Personala. Bai, eta ez ditu gauzak berritan pentsatzen, Fischerrek. Baloi hartu bezan laster bere ala behiratzen du zaila eta beti alegintzen da zera du zera egiten. Salva Maldonado gustora, baina ez ikusten dulako bere jokalariak ari diren egiten jogarekin hobekuntza ikusi duelako. Buruz ari dira jokatzen barrukaldean, ez hainbesteko jaustiketa kanpokaldetikan. Eta orain askotan esaten moduan, produzio aldetikan zerbait hobeto, jaustiketa libreko marra hori noiz behinka bizitatuz, eta badirudi orain lasaitasun gehiagorekin ari dira jokaten Katalunia. 15 goiti Bilbao Basket, Rakovic, Hamilton, bidea badauka bidea, erreboteare bai, Rakori eman dio, ondo, Goitibera esku bakar batez, serbiarrak gustora ari dira, jolasean. Bai, alde honekin, gozatzeko partida daukate, jokalariak orain arte, eta hala ematen du, disfrutatzen ari direla. Bai, ze pentsa hor Hamiltonek zer egin duen, beha bakarri joan da, zabal-zabalik zegoelako bidea, argita bat eginez,
Errebotea berak hartu du berriro, eta oraindik Rakovic laguntzeko zeukan. Erraztasun handia dira horiek. Bai, gehiegi. Mani Quesada, kanpotik jaurtik eta Gafnik, errebotea Mumbruk. Kontrarasoa, Bizkor ez da iritsiko pase luzea. Bakarrik zegoen uso pasari begira. Hamilton beste uztaipean, baina Gafnik igarri egin dio. Hala ere txaloak armaietatik Mumbruren saiakera horri. Bai noski, ikuskizuna gustoko dute zaleek, bai zuek etxean zaudetenok. Eta baita hemen, miribilara hurbildu diren 10.000 zaleok ere. Mani Quesada, lapurtu egin dio baloia. Grimauk, Rako laguntzera dator. Grimauk bera bakarrik, ez. Errebotea, kanpoko entzada, Fischer. Hiruko jaurtiketa, ondo Rakovic. Azkenean Jobeten eskuetara iritsi da eta sartu egin dute, bai. Honelako jokoa behar badetzaio komeni. Bilbao Basketik. Ez, gehiegi nahi baldin badute apaindu oraindikan partida, ez da biltzat zuzen, ez? Alde nabarmena dago, markagailuan hori egia da. Baina momentu batzuetan ikusi dugu, ez? Kasikari azarre ikusi eta nola galdu diren aukera batzuk, ez? Oraindikan areagotzeko aldea markagailuan. Zitzes ere ondo, poliki badakigu badela nor, Europako saskibaloian, eta itxura batean behintzat, Raúl López, astebetez, 3 astez badakizue lesionatuta egongo da. Eta astebetez jokatu gabe egoteak minutuak, kantxan lehiak eta minutuak mesede egin diote zizizi itxura batean behintzat. Ez da berdina entrenatzea eta jokatzea. Esku bakar batez, Grimau! Dena, gaur, begiak itxita ere, orain arte behintzat, asmatu egingo lukete. Bilbao Basketeko. Haze partidari den betetzen Roger Grimau, ez? Orain arte 9 puntu lortu ditu errebote bat, eta asistentzi bat ere banatu du, eta bea ere gozatzen ari da, ez? Aukera izaten dira askotan sufritzeko antolatzaile posizioan, baina badirudi, ez? Gustua egokitu dela eta gustua ari da antolatzen bere taldea. En defensa está mejor de todas formas. Maldonadaren hitzak dira. Step by step. Vamos a jugar ahí en ataque 20. Ready. Regular. Look green. Ponernos dedos duros, chicos. Están ahí, a ver, nosotros en defensa un paso más. Tenemos una falta de equipo. Una falta de equipo. Hay que arriesgar más. Berriz ere lehenko mezua, ezta? Falta bakarra daukagu, gogorrago jokatu, arrieskatu, ausartu. Bai, nola esan behar dane, gogortasun gehiago erabiltzeko. Geuk ere ulertzen dugu eta nola ez diote ulertuko bare jokalariek. Baina gero betikoa, gero kantxan aurrean kontrarioak daude, aurkariak daude. Naizta egia den, azkenengo jokaldietan penetrazioak sarrerak egiten alegindu direla. Bai, hori adierazi du, Salvador Maldonado, guain defentsan asko zebeto, baina hala ere gehiago arriskatu bertu dutela, ez, kontaktuaren bila. Eta pentsatzen dut, nire ikuspuntutik bigarren zatian gogortuko dutela, ez, defentsa. Baina bi taldeak aukera daukate, baindikan, gehiago gogortzeko zerra. Horba, atrebentzia eskatzen zuen, ausardia, begira, zer egin duen Fischerrek, Fischerrek, azken segundura arte ez da egon, eta gainera gero sarrera egin, eta sartu, bikoa. Basilaiadiz, bakarri dago. Jaurti bai, asmatu ez. Badoa Gafni, bestalderaino. Hiruko jaurtiketan asmatu ez, Fischerrek errebotea Rakovicek. Aukera daukatenean bere aladoaz korrika bestalderaino bizkor Juventutekoa. Hamilton, bai, gustoko du leku hori Hamiltonek. 4 metro irten eta jaurtitzea eskumuturra ere badauka, estatu batu horrak. Bai, partida borobilaria betetzen, Bea ere, Saskieri begira gaur ze askorik ez orain arte, baina hala ere 6 puntu eta 6 errebote. Eta zenbat laguntza egiten dituen hor, bai defentsan eta bai erasoan, blokean ipiniz. Hor barrerak arazoak euki ditu. Errebotea Hamiltonen, noraino luzatu du besoa.
ia kantxan bestaldean gaudegu, ia onaino iritsi da. Hamiltonen beso arrako bakarrik, ez zuen, espero behar bada bakarrik egotea, baina hala ere keinua, tantza, eta beste 2 puntu gehiago. Eskubiarekin asko zebeto moldatzen da, eta zijoan eran, ezkerrarekin bukatu beharra ikusi du, eta ez zaio gustatu. Eta hain behartuta egon ezean, ez da? Beste aukera hartuko diat. Amabitik bakarra, ikusi duzu, Amabitik bakarra sartu dute hirukoetan, defentsan Txepel, eta Bilbao Basket, trena, abiadura handiko trena hartuta dago, pozik Miribilan, zaleak, 46 eta 23 bikoiztu egin du markagailuan Joventut Bilbao Basket. Oso bigun ari da jokatzen Juventut berriz ere, aldaketak egin ditu, kantxaratu berriz ere Fischer, Hanbe, eta defensa behera, berriz ere, bazirudien momentu batean, bai Oliverrekin, gogortasun gehiago erabiltzeko aukera zeukala, baino, berriz ere, nagusi. Ilea gorraztu nahian, ez da señale hora eri. No les paren ante los cambios, no se paren ante los cambios. Atacar, no voy a hablar ya de las faltas en defensa, yo, faltando 40 segundos sin hablar, una puta falta. Desesperatuta, no. Amore manda ez, baina oraindik. Ez oraindik asko gelditzen da, baina arrazoia dauka, berdin jarraitzen dugu, falta batekin, zer egin behar da, aldaketak defentsan, eta behin eta berriro gortasuna gehiago erabili behar da, baina hala esan behar dugu, ez daukala aurkari errezan momentu enten aurrean, ikusita nola ari den jokatzen Bai, erakustaldia. Eta ze kalitatea ari den. Bai, erakustaldia. Bilbao Basket egiten ari den partidua, borobila da orain arte, bai atzean da bai aurrean. Eta suerterik ere ez daukate. Joventutekoek, 26 segundu, 3 diferentzia jabetza eta partiduko lehenengo zatiaren amaiera artean. Beraz, azken 6-7 segundura arte iraun egingo du baloia eskutan daukala seguruenik Bilboko taldeak. Basileia disekenua, azkenean berak jaurti eta sartu. Eta sartu barrera gainean zeukan artean. Sabane, baita Sabanek ere, denboran barruan izango da, indartsu eta azarrek atxikariz azken. Baloi horrekin, ez zuen nahi horrelakorik, konzentrazioa galdu egin dutelako. Inoreta gelditu, lehenengo pasea gelditzea, eta hor aukera izan dute azkar ateratzeko baloia, eta hor Fischerrek abiadura sartu dio baloiari, eta pase bikaina banatu ere bai, Senegaldarrai hor Sabaneri. Sabane oso trebea da saskiaren inguruan, eta hemen erakutsi du. Etzen erreza, bukatzea jokaldi hori, baina, bueno, orain arte partida polita, bizia, eta... Eta 23 goitik. 23 goitik. Bilbao Basket, hori da. Jeskrapek 48, Joventutek 25, erakustaldia ematen ari da Bilboko taldea. Atsedenaldiaren ondoren bere alagarazuekin. Gero arte. Eguerdion berriz ere, Miribilatik, Bilbao Arenatik, markagailuan 48 ditu Bilbao Basketek, 25, Joventutek, 23 puntuko diferentzia lehenengo zatian. Egia esan sekulako erakustaldia eman du Bilbao Basketek aurrenengo 20 minutu hauetan, erraz gustora eta pozik ari dira. Josen? Bai, noski bai, taldeko jokoa erabiliz, defensa izugarria, Juventutek zinean, ez du aurkitzen, lekurik saskiraketak errezak lortzeko. Eta ikusita ze partia bete duten bai Zizisek, Grimau, Hamilton, Munbruk, nekua izan zaio, 23 puntuaren aldea mantentzeko markagailua. Bai, ze egia esan defentsan oso ondo, baina erasoan ere asmatu egin dute, ia dena asmatu dute, eta hori bere beharrezkoa izaten da. Bai, 13 eta biko partziala hasiera-hasieratik eta geoztikan ezinean, jokalari katalandarrak eta badirudi, geho pixka bat presio hori gainditu ezkero, asko zeo beto jokatu dutela, baina hala ere falta gutxi eginez, oso biun doa partida, oso errezari da jokatzen orain arte Jeskara Bizkaia, eta badirudi bide hortatik jarraitu ezkeo, ikuskizun aldetik gozatzeko
modua izango dela, ez? Zale guztiak pozik, gustora, disfrutatzen, eta gu ere bide berdinetik gabiltza. Bai, erakustaldia orain arte, egia esan, bagenekien, ez? Kanpotik jaurtitzen duela, sarri Juventud taldeak eta asmatzen duenean, bai, baina ez badu asmatzen, defentsak ondo punteatzen diolako, orduan konfiantza galdu egiten dute jakina. Bai, zailtasunak, ez, hasi dira, partian hasieran, kanpokaldetikan, 3 marra bilatuz, janbe oso txukun neiko sendo, baino gero ezinean ibili dira, ez, ezina aurkiturik bere jaurtiketa errezak oso ondo babestu du Eskra Bizkaiak bere taldeko defentsarekin kanpoko marra, paseko marra guztiak oso ondo zainduta ditu, errestasun gutxi, geho saiatu dira barnekaldiekin, agian defensa zerbait jo dute eta zentzu gehiagorekin jokatu dute Albert Oliver zegoen momentuan kantxan, antolatzaile moduan, baino gero berriz aldaketak etorri dira eta beheraka da defentsan, eta aldea lortu dute, ez, Bizkaitar berez ere areagotzea. 48 eta 25, bai, Juan, esan. Baina nahi izan ez gero hemen alboan Raúl López. Aurrera noski. Buenos días, Raúl. Hola, buenos días. Bueno, primero de todo, ¿qué tal te encuentras? ¿Cuándo crees que podremos volver a verte? Bueno, mucho mejor, ¿no? Estamos en el proceso que toca ahora mismo y esperemos que esta semana empezaría a entrar con el equipo. Me imagino que no será fácil ver los toros desde la barrera, sobre todo viendo la exhibición que está dando el equipo, ¿no? Bueno, es difícil siempre estar lesionado y estar fuera del equipo. Lo que es clarísimo es que el equipo está jugando a un nivel muy alto, están con confianza y esto es bueno para todos. Sí, pero no solo hoy, porque de los 9 partidos que habéis jugado esta temporada habéis ganado 7, había grandes expectativas y desde luego las estáis confirmando en este inicio de temporada. Bueno, se tiene que ir poco a poco, ¿no? Nosotros éramos conscientes de que tenemos un equipo que si hacemos las cosas bien podremos tener buenos resultados, pero esto es muy largo y se tiene que ir poco a poco. Y a la última sobre la afición, espectacular hoy Miribilla, ¿no? Bueno, la verdad es que no, hoy no, siempre. Es un lujo poder estar aquí. Parte de la culpa de que esto vaya como vaya es de ellos y bueno, muy contentos. Pues muchas gracias, que te recuperes rápidamente. Horiexek Raúl López Zeniza, que badu bere taldekideen gana, eurekin ere egoteko naiz eta ez jokatzen, bai animoan. Raúl López, gizon ez bakarrik kantxan, baita hitz egiterako orduan ere urte asko dira saskibaloian. Munduan zehar asko ibilitakoa da, Europako talderik onenetakoetan, baita NBA-an ere, Kinkin ere bai, eta orain Bilbon gustora dago. Beste paper bada, beste rol bada jokatzen duena, baina Herbelekin batera, Mumbrurekin batera eta kantxan minutuak baditu, gustora ikusten zaio eta hori importantea da. Bai, jokalari izugarria, ez? Eta errespetu handia sortzen duen hoietakoa eta aldi berean ere gizon plaza, erakusten du, benetan ere. Hasi egingo da, bigarren zatia, 48 eta 25 gozatzeko moduko partidua gaur hemen Miribilla Bilbao Arenan esan bezala berriro ere lepo bete egin da 10.000 ikusle inguru, krisiak jota dago gizartea bera, ez da? Eta baita Bilbao Basket ere, lehen aipatu dizuegu, nola Jeskapekin hor eztabaida daukaten kontratuaren iraupenari buruz, diru sarrerei buruz, eta diputazioak esan duen, Bizkaiko Foru Aldundiak esan duen, datorren urtean 1,9 milioi horiek ez dizkiola emango Bilbao Basketi, ez da Euskalteli eta ez da Atletiki ere. Eta beraz, sarreretan arazoak eukiarren, kantxan ez da horrelakorik ikusten eta ez da zaleen artean ere. Hasi da, bigarren zatia, Juventud erasoan, lehenengo jaurtiketan huts egin dute, kale egin dute. Badalonakoek, ez du asmatu Gafnik. Eta bostekoan, Fisis, eskolta modura Basilei Adiz, Mumbru, Herbel eta Hamilton, berriro ere. 4 metroko jaurtiketa, barrura Hamilton. Bai, bildurra sortzen dio Kuzmitxi hor, jatxiezkeo zerbait baloia, barnekaldia egin behar diola pentsatzen du bosniarrak eta hor errestasuna, izaten du jauzi txiki batekin lortzeko, jaurtiketa errez bat. Bigarren falta du Hamiltonek, hor keinua jan egin du Fischerrena eta bera bakarri sartuko alda Fischer, bai, oso ondo gorde du baloia, hala ere gero jaurtiketan ez dio neikoa efektu eman, egidurarik ez behar bezala eta beraz baloia oraindik ere
etxekoentzat, Bilbokoentzat izango da. Baina pixka bat estadistikei biztaratzoa ematen deigarria benetan komentatuko zenuten, baina 3ko portzentajean 12tik bakarra sartu duela Juventutek, baina ikusgarria modu berean Bilbao Basketek 2ko jaurtiketetan 70%ko portzentajea duela. Bai, eta orain ere Munbruk sartu egin du, lehen ere bai, Hamiltonek bigarren zati honetan egindako biak asmatu egin dituzte. Mauka orain arte behintzat Bilbao Basketekoentzat, eta ikusgarria, begira, zer egiteko prest dauden, nola nahi duten orain partidua emaitza oso alde daukatela, ikuskizuna eman nahi dute bilbotarrek, hori ere bada, showtime esatu zioten Los Angelesen, ez da? Ba bai, baina, bueno, badirudi ez, lehenengo helburua dela partida ateratzea ez dute ikusten arriskuan, ez, jokalariak, eta momentu honetan ikuskizunari begirari da jokatzen, ez, oso errez gainaz, oso bigun jarraitzen du defenditzen Juventusek, oraindik 5 falta bakarri ditu talde guztiak, Kataluniarrak, 7. Deigarria, bai. Bizkaitarrak, eta hain falta gutxi izatea, ez dakit ez gaur soldata kobratuko duten edo, ez taldeak, ikusita zelan gutxi ari diran betetzen. Ez ditugu epaileak ikusi nahi. Beste batzutan aldrebezkoa ere esaten dugu, ez da? Kobratu ezatela, baina bai, arrazoi daukazu, batez ere Maldonadoren ikuspuntutik. Bai. Hori da. Jaurtiketa kanpokoa da Ejanbek egindakoa, ez. Kontraraso egiteko moduan, Basile Jadiz, buelta eman beharko du. Atzera berriro ere, Zisisi baloia eskutara emanez. Txaloak miribilan, Zisiz bakarrik ausartuko alda. Begira zer egin duten berriz ere bilbotarrek. Jolasean, lehen esan dugun moduan, jokatzen utzi ezkero, eta daukaten kalitatea izanik, jolasean hasten dira beltzak, gure gozamenerako, Euskal Saskibalo izaleen, gozamenerako, batez ere Bilbao Basketeko izaleen. 8 dautzeko, partziala. Ez dakipa, dagoeneko Maldonadok zer esan dezaken. Entzun dugu lehen, esango zituen sekulakoak atalean, ia. Estoy esperando ahí algo de contacto atrás. Con contact in defense. Lo que necesitamos es pase y tiro. En ataque, algo coordinados. Y podemos defender, nos ponemos a defender ahí atrás. Atrás. ¿De acuerdo? Oye tú, left back. Berrogeta 16 eta 25 Hamilton ikusi dugu hor irudietan, Munbruta Hamilton dira. Valorazio onena daukaten bi jokalariak oraingoz, Bilbon. Bai, baina ondo lagunduta Zisisekin eta Grimaurekin, ez? Oso ondari da jokatzen eta, bueno, hemen entzun dugu, ez, Salva Maldonado. Eta oraindikan itxaroten zegoela, ez, kontakto zerbait edo, baliatzen diran, ez, bere jokalariak gogortzeko zerbait defentsa, baina berdin jarraitzen dute, ez dakit, atxeen aldian aholkuak izango ziren hor aldageletan, baina oso puntu gutxi dira. Zertarako, ez, ikusita nola kantxaratu diran 8 partzalarekin, oain 3koa sartu du Oliverrek, baina hala ere... Baina 25 puntu, 20 minututan. Bai, eta etxetikan kanpo gainez markagailu honekin, jai daukazu, ez. Nik aukera izan nuen, hitz egiteko Madonarekin eta Samanigorekin eta Santziaten, oso gustura zeudela, ez, bere taldearekin. Arriskurik ez daukate oraindikan, Endesaligan, gustuari dira jokatzen etxean. Baita, gaina 4-3. Bai, horregatik. Eta 9 garren da, 4 irabaz eta 3 galdu. Gaur ez dakit aukerarik izango deten gero hitz egiteko barekin, baina ikusita nola dagoen partida, umore gutxiarekin izango dira, ez, ikusita zenbateko zigorra jasotzen ari dira. Bai, honek ere lehen berotzen ari zirela hitz egin dut, apur bat. Eta bai, ez, gustora zeudela, Pere Tomas dagoela lesionatuta, bai, ikusi genuen, gogoan izango duzu, Josean, nola Gasteizko partidua Caja Laboral eta Juventuteko eman genuenean, orduantxe itzuli zen berriro ere kantxara, joan den urtean belaunean min hartuta eta operazioa emakuntza egin zioten,
baina antza berriro ere atukoetan eta belaunean min hartuta dago eta horregatik atseden, ezta? Baina bestela taldea ondo zeukala. Ara Gafni, orain bai, orain bai, Gafni, hori da, indarra, hori da konfidantza, hori da jokatzeko modua. Ze Rakovic gainean zeukan eta Rakovic ere ez da geldi egoten den horietarikoa, beldurra ematen du. Baina Gafni ondo, baita Mumbrú ere. Betiko jokaldia eginez erdirantza etorriz da esku bakar batez jaurtiz. Pertsonala bai bi batekoa ez. Baina horixe, bai esan. Ez esan behar nuen gaurkoan Gafnik asmatu duela, baina ez zait gogoratzen duzuen. Baskoniaren aurkako partidan, baina bakarrik zikoala, bizkarrez alegin duzen birrintza eginez eta utxe egin zuen, kale egin zuen agian. Burutikan pasako zitzaion gaurkoan eta ez du berritan pentsatu, ez zuzenan junda ustaia txikitzera. Bai, ze 10.000 edo 13.000 ikusleen aurrean, eta gero telebistaz, noski, jarraitzen ari direnen artean, horako huts bat egitea, batez ere, galtzen ari zarenean, ezta? Noiz behinka tokatzen dira, ez horrelako akaz nabarmenak, baina hala ere esan behar dugu oso kalitatea handiko jokalaria dela. Gaurko partida ez da, oso ona, txarra esango nuke ikusita ze portzenta txarrak ari den lortzen. Baina hala ere ikusten dugu, ze trebea den, ze harina, 2 metro eta 3 zentimetro negatibo batek horrelako abiadura erabiltzea ez da izaten ohikoa. Lautik bakarra jaurti du eta sartu du, lautik bakarra sartu du. Bikoetan, hirukoak ere bi jaurti eta ez du bat bera ere asmatu. Eta 2 puntu baino ez ditu egin orain arte Toni Gafnik. Baina, esate baterako bera da, lapurtutako baloietan, 3. ACB Ligan. Txistuak, bai? Bai, Toni Gafnik berak uste zuen falta berari adirazi ziotela, baina ez azkenean Erbeli adirazi diote eta biek uste zuten, biek ari ziren protestaka. Nahiko kuriosa izan da irudia, baina zenean ez Erbeli eroi zaio eta Belgiarra aulkira doa bere ordez oso ikusten dugu Adrien Morman. Eta berriz ere txaloak Mormani kantxaratu denean. Bilbao basketeko zaleek badakite taldeak noiz behar duen zer eta horregatik Mormani animoak emanez. Bai, eta ia zokerez banago ere Joventut ona etorri zenean lehen zatian jipoi handi xamarra jaso zuen, 18-19 bat puntutik juntzen galtzen eta partia amaieran partidan sartzea lortu zuen. Gaur haian egoera ez da berbera, baina tira, ezagunazu partiak 40 minutu iratuen dituztela eta ordura arte itxaron berra dagoela. Olibek irukoa, ez da sartuko errebotea Rakovice. Lapurtu egin dute berriro ere Rako lurrean. Borrokarako prest mundu guztia hemen. Azkenean Olibek eskutan hartu du, jaurtik eta irukoa da. Kesadak egin duena, baloia oraindik zuria da. 3. errebote bat ere bai. Mani Kesada sartu egingo alda bakarrik, errebotea orain bai. Mormanek eta hemen pakea eta legea. Eta jende asko zutitu egin da, hori ikusterakoan, azkenean baloia lortu dutela ikusterakoan, zutitu eta guzti egin dira. Erotuta dago partidua, Joan Etorrikoa orain. Oliveri eman, ez da usartuko Gafni. Goitik bera sartu du berriro ere Gafnik, etzaio komeni. Joan Etorriko partidua eta orain Bilbao Basket. Eta da, hendikan alde nabarmena dago markara joan, ez? Ikuskizun aldetikan gozatzeko partida, horrelako abiadurak jokatzeko, baina akatska jegi, ez? Horregatik erabaki du gelditzea joko hori eta zentzu pixka bat jartzea, bere jokoa. Ea zer dion katzikari zen. Let's be smart. No penetrate you one-on-one, you still open for two. And the point that play one-on-one, or come back in the last 10 seconds. Use the fall, si they need to use the fall before the shot. Venga, vamos. Let's play, 3 down. Zer diren jerarkiak, ez da? Zer den kapitaina izatea? Hor, Mumbrú, kontu hartuz edo kontu eskatuz, ingurukoei. Buruzburukoetan argi biltzeko eta Katxikarisek berak berriketan egin beharrean lehenengo Mumbruk. Bai,
ikusita gaineaz ez ze joko eroa ikusi dugun azkeneko minutuan, Uztarte honetan lehenengo minutua jokalariak hitz egiteko eta bere kontuak zuzentzeko erabili du Gatxikarisek. Autogestioa. Hori da, eta gero txukuntzeko pixka bat, ez? Erasoko jokoa eta lasaitasunarekin jokatzeko, ez? Baina hala ere arriskoan ez dugu ikusten. Baina joko nahasi hortan, irabazle Juventut ertetzeko aukera guztiarekin ikusitan nola daukan markailua. Mumbruk, bera bakarrik bukatu nahi izan du hor jokaldia. Arkiketa egin diote eta Gafni berriz ere. 2 puntu. Gafni esnatu da, Esnatu da Toni Gafni. Bostonen jaiotako mutila 27 urte esan bezala oso atletikoa da, ikusten duzu, jauzia ere sekulakoa dauka. Turkian eta Alemanian ibili da Europara etorri zenetik. Ez da sartu Basileia dizen urruneko jaurtiketa. Olive orain. 59 eta 28 markagailuan. Jaurtiketa txarra. Manik Esada. Errebotea galtzen behin eta berriro hain, Bizkaitarrak. Badirudi, iparra zerbait galduta, dabitzala azkeneko 2 minutu hobeta. Errebotea Grimauk. Quesada hor, sukalderaino eskatzeraino sartzen alegindu da. Sartu ere bai, baina gero asmatu ez du asmatu. Baloia urpalaz utzi duenean. Mumbru, poste txikian. Muerman, irukoa du, frantziarrak, ez. Bakarri zegoen Pertsonala egingo dio, bai. Bazetorren, Gafni, Muerman erdian zegoen, aserre bere buruarekin ez duelako iruko asmatu, ze hori bai, hori bakarrik utzi dute hor jaurtitzeko Adrian Muerman, ez du asmatu. Bosteko balorazioa darama oraingoz Muermanek, 5 puntu egin ditu, irukoetan biti bat. Eta aldaketa berri bat, bi taldekin dituzte aldaketak, Bilbao Basketen Hamilton itzuli da Rakovicen ordez. Eta lehen aipatu nahi nuen Gafniri buruz ikusgarria dela, bere garaierarekin nola errebote hartzen duen eta ziztu bizen irtutzen den berak normalean gidatzen du kontraerasoa. Bado Grimau, Muerman! Muermanek orain bai! Apenas ari da jokua gelditzen. Gaur hemen, lehen Josanek esan bezala esan dute, kobratuko gaur. Epailek. Quesada, kanpora Olive. Genua bai, baina barrurantza egin behar, irukoa da. Sartu egin dute berriz ere Juventutekoek. Barrerak, Alex Barrerak oraingoan. Eta taldeak oso portzentaje txarra Juventutek, baina Barrerak bitik bi, irukoetan. Oso jokalari interesgarria da, ez? El Praten jokatzen zuen jokalaria da, Liga Lebean, eta badirudi aukera izan duela aurten, ez? Minutuak lortzeko Endesa Ligan, eta begira, ez? Ze gustora eta ze kalitatea ari den erakusten. Eta erakustaldia hor, Grimau baloia atzetik pasata Hamiltoni. Hamilton defentsan ere gogor, Sabane dauka atzean, ikusi du. Begiak baditu baita kokotean ere Hamiltonek. Sabane bazetorrela ikusi du txaloak. Bilbao Basketi hemen zale. Garbi, pertsonala, Mumbruri, Olivek. Hirugarren falta. Maietora kantxan sartuko dena Nacho Jobet izango da. Hemen dator Arnaz estuka benetan lertuta Toni Gafni. Eta txaloak modu berean Alex Mumbrorentzat partida handia arraldoia jokalari Kataluniarrarena, berordez Pilepitz. Muerman, Grimauren bila. Zuten txikian hor. Bera bakarrik jokaldia egin nahi, bai, urratsak. Bai, asko ezautzen dira, Oliver eta Grimau, eta hor badakite borroka polita ikusten ari gera, ez? Antolatzaile posizio hortan behin eta berriro Grimau geramaten du, beko zutonia oso ondo babestun du, eta eraso ari begira Oliverrek buruz jokatzen dio askotan Grimauri, Jobet, taulan lagunduz. Hamilton iritsi da, baina berandutxo.
Azken jabetza izango da hirugarren laurden honetan Bilbotarrentzat, eta aspaldian Grimau bera dabil, baloia gora eramanez, Pilepitz dauka laguntzeko. Donostiarrak Hamilton nahi du, alboan, iritsi zaio Hamiltoni baloia Sabanekin batera buruzburuko egin nahi zuen, hainbeste gorputzarekin jokatu nahi, azkenean baloia atzean utzi du. Bai, nahi zuen jokatu hor errebersoaren bidez ondoko marratikan, baino ondo defendituta zeukan Jovetek eta galdu gindu, baloia, ez? Hala ere izan behar dugu, Juventuten hobekuntza, ikusita nola hasi gainaz hirugarren laurdena, 8-8 partzialarekin, ustartea, baino segituan jarri dira lanean eta... Bost goitik orain, laurden honetan. Eta emezortzi, bai, partziala. Sabanek jaurti, ez da sartuko. Eta bukatu da hirugarren laurdena. 61 ditu Geskrapek, 43 Joventutek. Hirurogeita bat Geskrapek, 43 Joventutek. 18koa da diferentzia, 16 lehenengo laurdenean goitik. Bilbao Basket, 23 bai atzen aldian, eta orain 18 goitik, 61 eta 43, eta honenen artean Munbru behar bada Bilbao Basketen, Josan. Bai, hala ere talde guztiari da jokatzen nahiko txukun, ez oso ongi esango nuke gainaz, ikusita zenbakiak ari dira lortzen. Hirugarren laurden hontan, prezipitazio pixkat ikusi dugu, armaiari begira pentsatzen den jokatu duela, ikuskizuna eskaini nahiean taldeak, eta agian horregatikan, txorabilatu egin dira momentu batzuetan, baina hala ere arriskurik ez dago markagailuan, oraindikan sendo, agintzen, menpean dauka, Juventuteko taldea, eta pentsatzen dut hemendik aurrera ere sendo jokatuz mantenduko du da, aldea markagailuan. Grimau da hor behek aldean borrokan, pertsonala Jovetek egin dio. Ziziz baloiaren bila. Urrunekoa da, Pilepitzena! Bai, zutik biribila, maite dute mutila. Bai, lehen aipatu duzu, marmarra entzute zela, jasoezkeo baloia, esku artean, eta oain ere berdina gertatu da, eta pozik, estanda egin du. Jende guztiak hemen ikusita nola joan dan garbi, saskiaren barrura. Jaurtik eta manik esan da, honek ere bai, honek ere sartu egin du orain. Eta Ziziz, erasoa antolatu nahirik. Grimau, Hamilton ez, kenua bai, baina Zizizen bila. Ordu Greziarrak, honek ere irukoa. Pertsonala egin dio Fischerrek, eta hiru izango dira. Bai, garbia izango da. Hiru jaurtiketa izango ditu Kostizizek. Poliki badator. Denboraldi aseran, kosta egin zaio. Behin da berriro esan dugu Zizizi. Izan ere taldea hundietatik dago. Kontutan izan Euroliga irabazi duela. Italian eta Errusian eta Grezian ere bai noski ligak irabazitakoa dela, eta itxura batean behintzat lehiak eta minutuak, eta minutu garrantzitsuak gustora hartu ditu mutilak. Ez da izaten erreza, aukitikan irten eta etekin ematea taldeari, eta iaz ere gertatu zitzaion, Raul Lopezi hori berbera, Raul Lopezek ez zaitasunak izate zuen noiz behinka aukitikan erten da, baina aurten oso ondo hasi du liga, eta lesionatu zenetikan Zizizek aukera horiek oso ondo baliatu ditu, eta ari da erakusten ze kalitatea daukan gordeta, nola antolatzen duen, nola eramaten duen partida, eta erasoari begira nola bukatzen dituen noiz behinka jokaldiak taldeak behar duenen. Eta Aaron Jackson gogoan izan da zein desberdina den. Noski bai. Ura elektrikoa zen, momentu askotan eroa ere bai, baina ikusgarria oso, bizkorra. Zizizena gehiago da kontrola, partiduaren tempoaren menderatzea. Grimau, berak jaurti du, ez da sartuko baloi hori. Errebota Jovetek, Hamiltonek ikutu du, aztenengoz, Jovetek tutza baloia.
agian hasi da, ez, nabaritzen zerbait astearen nekea, ez, bidaia, bi partida, eta badirudi oain laurden hontan portzentaiak ez dira, ez, hain onak lehenengo zatian bezalakoak ikusten ari gera ez. Eta zein hau sart hor Grimau, barruraino, ze gain-gainean zituen. Nik uste sabelean gorde duela boloia. Hor daukagu, jokaldi errepikatuta, behan zeukan, gero kosta egiten da horti beti gora ateratzea, baina atera du, eta baita sartu ere. Eta ez dakit ez dute dioten falta egin, Bai. Eskuak asko zuen tartean eta batean batek eman dio. Partida borobila da betutzen, 13 puntu eta 5 errebote, eta 3 asistentzi banatu ditu. Azkenean Grimauren eskuetara. Besoak luza eginda, Atzamar puntak ere luzatuta Bilbao Basketeko jokalariak. Barrura ez, Sabane, Fischer, bera bakarrik joango alda, pertsonala Fisisek. Ez da izan mende pasako, garbi esan dio, bigarrena du. Bai, ondo zaindu da, orain arte antolatzaile greziarra jakitun bera dela taldeko antolatzaile peto bakarra. Eta iasan aurreko utxartean, hirugarren eta laugarren arteko utxarte horretan, berehala esan du Ziziz, Nikos. Katxikarik esan dio Nikos, zaitez barruraz, nabaritzen nahi zen nonbait taldeak antolatzaile falta hori. Hamilton, besoa luza eginda oraingoan ere. Eta jokoa baloia, barrenak ipiniko du jokoan. Sabane eta Fischer. Sabanaren bila ez da, bera bakarrik egin, sartu egin da azkenean da zerre bere buruarekin. Grimau, bazeukala. Berak sartu du, okerez banago zaskiraketa. Hala, barrua zikoan. Saiatu da. Esegentzia maila da hori gero, Noski. Partidua honela izan, markagailu honela izan, gakoa Hamiltonek. Ikusgarri partidu. Ederra batez ere, erasoan batez ere goiko jokaldiei dagokionez. Orain Fischerrek sartu du hirukoa. Ez dira kokilduko, baina partidua dagoeneko gauzak asko okertzen ez badira noski. Irabazita dauka Bilbao Basketek eta arraro egiten zait, ez dakit, baina Sami ez dio denborarik, ez dio minuturik eman. Orain arte, Katxikarisek, Moerman borrokan, berriz ere bai. Hirukoa ez du jortu nahi. Moerman entzadira txaloa. Lerre egin da dago, frantziarra. Ikusi dugu behin da berriro lesionatuta zegoenean ere, jezarlekutik entrenamentuak egiten. Eskumuturra ez galtzeko, bere soleoa gordeta izan arren. Bai, aldaketa nahi zuen nola da, eta provokatzea jonda. Falta hori. Emaiak, atzeena. Katxikarisi esarez. Utxartea, 71 Jeskapek, 41 Joventutek. 20 goitik dira Bilbotarrak, baina begira, hirugarren laurdenean Joventut hobeto. Katxikari. Get the rebound, skip the ball, and we'll see who does the transition, the fast break. If not, then we play. Good mix, good rhythm. Okay. We can roll with 12. We have to show up, We play the next one. One down flush. We say one down flush. Okay, hey. Hogei goitik, 6 minutu eskaz partidua bukatzeko. Jeska Bizkaiak Joventu baino gehiago dela erakutsi du gaur. Orain arte hemen, Miribilan, eta egia esan, Bilbao Basketen denboraldia orain arte aparta da. Europan bitik bi irabazi ditu, datorren asteazkenean jokatuko du Sofian Lukoilen kontra, Eurokopan, beti ere, eta Endesa Ligan berriz, 8 jardunaldi
jokatuta gero, 6 garaipenekin izango da. Zapaldu bai. Barrezka, Ruxe Grimau, berare bai. Baina poza ematen du. Aleginak egin ditu ez zapatzeko. Hemen. Bai, eta entzun itzazu txaloak, Justo bera erori den leku horretan, Armaia zati hori, erabat zutitu egin da, eta hori ruie, oiuak entzuten dira Armaietatik. Ondo, lehortu beharko dute lurra bai, Ruxe Grimau lurrean izan da, eta baina hainbeste urte saskibaloian jokatzen, baita Euroligako txapeldun ere, eta oraindik ere baloi bat hor jokoan dagoenean eman, eta gainera epaileari esan ez tia zapaldu. Besta gero errepikapen ona berriz ere garbi ikusi duen baiet, marra zapalduta zeukala. Pilepitz, hortik eta buruz burukoa, kanpora aterako du. Ziziz, jokatzeko. Azteko rotazioa, azteko mugitzen arata ona sistema mugitzeko. Bai, aldeak kudeatuz orain ez, neiko errez Zizizekin kantxan, ondo jokatzen ari da taldea ez, aurre. Ederra, Zutik, hemen, Pilepitzek saskiratzea lortzen duen bakoitzeko. Bai, azkeneko ustartean Katxikarisek defentsa gehiago eskatzen zuen, ez legea dauka eskatzeko, baina ikusitan dagoen partida, oain puntua trukatu ezkeo badakite jokalariak nahikoa daukatela, ez mantentzeko emaitza hau. Eta badirudi bide hortatikan bukatuko duela partidak, ez erasoari begira eta defentsan lan txukun bat bete ondoren nahikoa, ez izangoa delakoan. Pertsonala izan alda? Bai, Gafnir nahi izan da. Eta hemen alboan Salva Maldonado, bere jokalariei ez eta badakiten galduko dutela ziurrenik. Gehiago eskatzen, gehiago eskatzen partiatik ez zirtetzeko eskatzen eta bintzat besoak ez geisteko. Duintasunez ari da jokatzen, biharren zati hau, nik esango duke ondo, ez benetazko Juventut ikusten ari gerala, ez arrisku hartzen, defentsan, erasoan ere bai. Kolpe latza jaso du ere, Hamiltonek begian edo aurpegian eman dio, Venturak. Falta dirazi dute, eski. Baina benetan da txalotzekoa, naiz eta markagailuan 20 goitik egon. Txaloak Hamiltoni bai, Rakovic barrura baina txaloak Hamiltoni. Esan nahi dut, ez dutela amore eman, ez dutela erlajatzea erabaki. Bilbao Basketekoek hor dirautela Jo eta Ke. Eta baloi bakoitza, baloi guztiak borrokatzen dituztela. Eta hori ere, jakina, aipatzekoa da. Partido irazita dagoenean. Zalei Zorzaien errespetuagatik, ikuslei ere bai, txapela Erbelek. Eta berak baloia oraindik. Jaso. Nola ari diren gozatzen hemen Miribilako zaleak hau. Horba Pilepitzek. Gazuen hor. Blokeoa. Rakovic. Buruzburu joango alda. Bai, gorputza atzera bota. Labur. Errebotea. Kuzmicek hartu du. Horma baten aurka egin du, hor tupust, Rakovicek. Behar galanta da, baina ez du moitu ere egin. Bigarrena zen, pertsonala, Fischer eta Pilepitz, Ihanbek irukoa, ez da sartuko, ala, eskerrak Erbel berriro ere iritsi den, da ere bai profesionala, Bai. Lehengoan ikusi genuen Belgikan, bere herrialdean jokatuz, familia eta lagunen aurrean, eta orduan ere gizon, baina honek igual-igualtzaio zein partidu den, begira Grimau ere bai, hori eredua da, kanpotik datozen entzat ere bai. Bai, noski bai. Hemen urteak daramatzatenak begira nola jokatzen duten. Partida bikainari dira betetzen, ez? Berdin jarraitzen dute, lehiakor, borrokatzen baloi guztiak eta eskertzekoa da, ez? Horrelako jarrera eta nostasun erabiltzea. You are going late. Let's go.
75 eta 53. 3 minutu eskaz partidua bukatzeko festa gaur, Mirimilan festa. Europan ondo, Endesa Ligan ondo, eta zaleak pozik. Diruz eskaz, hori bai. Gafni, Herbelen aurka oraingoan. Gafnik ezen moutan jaurti, errebotea Herbelek. Ez dagoela personalik 3 gizon gelditu dira atzean. Kontrarasoa burutzeko modua dauka beraz. Rakovic! Gafni bestaldean dauka Fischer, honek Ijanbe irekita. Ez tapakerik hemen. Sasoiko dago Herbel, Bai. Eta sasoi puntu honean dagoenean Herbel, kontuz. Nabaritzen da asko. Bai, bere taldeari ematen dion arima ispiritua ere bai. Zepaloi guztiak horrela borrokatu ezkero Zeinek eta Herbelek. Hemen dagoen veteranoenak. Brukin batera. Bai, eta ez dugu komentatu, baina Sergio Sánchez debuta izaten ari da honetan ACB Ligan, aurrekoan Eurokopan jokatu egin zuen, baina gaur minutu batzuk eman dizkio, azkeneko 2 minutu hauek jokatuko ditu, esan bezala Sergio Sánchez jokalari bizkaitarrak. Armaietatik eskatuta, hor entzun dugu lehen bere izena kantuan, eta badirudi Katxikarisek entzun egin ditula, eta orain Mamadousan ere prest ikusten dugu, aldaketa bat egiteko. Oso pozik zegoen bai, Sergio Bizkaitarra Eurokopan jokatu zuelako, 2 minutu pasatxo. Galdetu diot, lehen partidu hasi aurretik berakin barriketan, eta Endesa Ligan eman galdizkizu minutu batzuk, eta irriparra egite zuen, nahi nuke. Oso gustora dagoela. Eta festa barobitzeko hortxe da Mamadousan. Beste behin, gaur zaleak behin eta berriro zutitzen ari dira, euren jokalarien aleginak eta esfortzua eskertzeko. Kasu honetan Axel Herbeli eskertu egin diote egin duen partida. Bainoski, eredua da Axel Herbel, profesionala, goitik bera. Eta hori, gainontzeko jokalariak ere talde batera datozenean, hori ikusi egiten dute. Eta exigentzia maila horre utzi egin behar deakina. Bazirudien Bakus Mikek bultzatu egin duela garbi Rako. Epaileak nahi dute bukatzea, Eta kontu zibiltzeko esan dio gainera, Azkar bai, ikusita nola dagoen partida bat. Ea ba, jokaldiren bat egiteko moduan diren Sergiorentzat, aurpalaz, Grimauk. Eta bentsat asistentzia bat badu, Sergio Sánchezek. Hore da. Nahiko genuke ba, jokaldiren bat beretzat. Ez da erraza izaten. Lehiak eta ofizialean ez da erraza izaten. Fischer, Gafni, badoa barrura. Eta Saskia aurkitu egin du. Mamadou eta Grimau. Grimau Sergiorekin edo jokatu. Bai, Rakovic enteatu alda. Bai, ez da. Hor da, Sergio, sarrera egingo aldu. Kanpora, Pilepic, 4 segundu baino ez. Iruko ez da sartu, errebotea, Rakovicek. Bai, hartu duzkutan. Grimau, begiratu du erlojua, kronoari begiratu dio. Grimau bera, barruraino, jaurti. Ez du sartuko, errebotea Gafnik. Bera bakarri saiatuko alda. Bai, ondo. Ez dago personaliko 24 segundu oraindik. Partidua bukatzeko, erritmoa nahi du Katxikarisek. Pertsonala egin diote, Grimauri. Bonusean dira dagoeneko, beraz jaurtiketak izango dira Grimaurentzat. 20 puntuko aldea, kantuan, dantzan, Miribilla. Giro ederra benetan, Taldeak erantzun egin du, partidan atarian klubak eskatu zien zalei erantzuteko, gaur, alik eta jende gehien etortzeko, jendeak erantzun du eta gaurkoan taldea izan da erantzun duena. Bainoski. Azken 15 segunduak. Fischer.
Zentura zai, Fischerrek berak jaurtiketa, irukoa, sartu. Namadu. Eta Sergio. Ez dago pertsonalik. Hori eskatu zuen Sergio berriro, berari emango diote baloia. Bai, ordoa. Jaurti! Ez da sartu, pena! Horixe behar zuen ba. Norgehiagokak behar bezala bukatzeko. 80, Jeskapek 62, Joventutek 18ko aldea bukaeran. Ondo oso gaur erakustaldia, egia esan, Bilbao Basket. Bai, partea dotorea jokatu dute, ez Bizkaitarra, Eskre Bizkaiak erakustaldi bat eman du. Nahi bezala jokatuz, abiadura sartuz partidari, hemen ikusten dugu Aiz Alba Maldonado eta Samaniego Burumakur. Ikusita ze partia kaskarra, ez egin duten hasiera-hasieratik. Hor alde nabarmena lortu dute eta geroztikan aldapan gora jarri zaio, ez Juventutei partida guztia. Hala ere esan behar dugu oso ondo jokatu duela bikain gaineaz Kezka Bizkaia partida guztian zehar. Erakutsiz gaineaz arlo guztietan menpean hartu duela Juventuteko bostekoa eta bai errebotean, porcentaietan, balorazio arloan alde izugarria. Eta Juventuteko jokalariek ez daukate ez, aitzekirik ikusita nola jandan partida. Juan de la Vega, ez dakit norbaitekin hitz egiterik daukazun? Bai, bueno, nahi Ruier Grimaorekin hitz egin nahiko genuke, keinua egin diogu gure gana etortzeko, berak baiezko eman digu, baina honetan, zaleekin ari da, bere semearekin, armailetan ere bere anaia ikusi dugu, baina bai, honetan gurekin dugu. Bueno, Ruier, felicidades por la gran victoria y en especial por tu gran encuentro. Eskerrik asko. Bueno, me imagino que a pesar de que el resultado refleja que habéis sido infinitamente superiores, dentro de la cancha no habrá sido igual, ¿no? Bueno, teníamos muy claro que había que empezar como hemos hecho la primera parte, porque ellos son un equipo de muchísimas rachas. Si dejamos que sus tiradores anoten bien al principio, después se hace muy difícil defender y hemos hecho una primera parte espectacular. La segunda, excepto un momentillo, tercer cuarto, también hemos controlado muy bien. Normalmente tú eres un jugador que estás acostumbrado a hacer el trabajo oscuro, el trabajo de garra, de lucha, pero hoy has sido el máximo anotador del equipo y has dado una auténtica exhibición en todos los sentidos. Bueno, estoy contento. Cuando normalmente salgo siempre contento por mi trabajo en la pista, lo que pasa es que después, pues si tienes un partido en anotación buena, pues bueno, mejor que mejor. Además, nos ha parecido ver algún familiar tuyo en las gradas, tal vez eso haya sido un plus de motivación para ti, además del gran ambiente con el primer himno de la temporada. Sí, hombre, siempre está mi familia, mi mujer, mis hijos, siempre es especial para mí, aparte ya venía mi hermano. Bueno, contento y sobre todo, pues porque tenemos que demostrar que esto hay que sacarlo adelante, que esto es un proyecto acojonante y que nos merecemos pues muchas cosas. Vale, pues muchísimas gracias, buena suerte de aquí en adelante y bueno, en todas las competiciones. Muchas gracias. Eskerrik asko, horiek izan ditugu Ruier Grimauren hitzak, oso pozik berak egin duen partidarekin eta batez ere zaleek asko gozatu dutelako. Iragarkiak eta berehala gara zuekin. Bai, protagonista bat, gaurkoan protagonista nagusietariko badauka Juan de la Vegak, Sergio Sánchez, Juan. Alase de bai, berase egun honetan esaten aitzian gaurka benetan egun aztezina izango dela berarentzat. Bueno, zoriona, Sergio. Muchas gracias. Bueno, imagino que será algo inolvidable, algo que vas a guardar siempre en tu memoria, ¿no? Sí, estoy ahora mismo contentísimo, no lo voy a olvidar, como tú has dicho, y debutar en la Liga Andesa con este equipo y en este campo para mí va a ser inolvidable. Además, en un partido el de hoy en el que estaba lleno hasta la bandera, ¿qué has sentido, no? Cuando a falta de 2 minutos y medio te ha dicho Fotis, venga, Sergio, prepárate. Ya antes de que me dijera cambio ya empezaba a estar ahí un poco con la cosilla, a ver si salgo, tal. Y nada, cuando me ha dicho cambio, concentrado, cambiar el chip y pensar en los minutos que iba a jugar e intentar hacerlo bien. Y además todo el pabellón estaba contigo, estaba deseoso de que anotaras alguna canasta. Has dado una gran asistencia a Ruier Grimao y has estado a puntito, ¿no? Bueno, si hubiera entrado hubiera sido la culminación. Hubiera sido la leche, pero contento igualmente, hemos ganado, dado una asistencia, lo hemos hecho bien, hemos ganado y ya está. Pues muchísima suerte para el resto de partidos, que sigas teniendo esa confianza, esos minutos, y muchas gracias por tus palabras, horiek izan ditugu. Sergio Sánchez, zuek esan bezala gaurko beste protagonistetako bat Uralboan egin duena. Sergio Sánchez. Bai noski, Euskalduna, hemengoa Bizkaitarra eta orain txaloa artean badoa, katxikari zengana, irabazi egin du Bilbao Basketel, 80-62, azken emaitza, erakustaldia minutuak etxeko ere, bai, Josean.
Bai, merezita gainaz, ez horrela eskertzen da, ez aste guztiko lana. Eta esan duzu moduan, partida izugarria jokatu du Cescara Bizkaiak, hasiera-hasieratik 13-2 partzialarekin hasi da, aldapan gora jarri zaio Juventute partida guztia, baina hala ere esan behar dugu, ez erasoari begira abiadura erabili duela, portzentai oso onak lortuz, eta, bueno, Roger Grimauen antolaketa izugarria izan da, ez da ia nabaritu ere egin Raúl López ez zegoela, Gantxan gainean oso ondo antolatu dute bai Ziziz eta Grimauen artean, baina zer esanik ez talde guztia, bai Monbrug, Hamilton, Ziziz, jokalari guztiak eskaini dute partida biken bat. Eta irudietan ikusten ari ginen, Grimau, MVP-a bera partiduko jokalaririk onena, 22ko balorazioa, eta datuak oso onak, 18 puntu egin ditu, besteak beste, 10 jaurti ditu bikoak eta 7 sartu, 3ko bat ere sartu du, beraz, Roger Grimau beti langile, baina gaur baita protagonista ere. Bai, beak esan du, gainaz, gusta dagoela bere lanakin, beti bukatzen duela oso gustora, baina hala ere esan berdegu, 11 errebotenen alde ere izan dela, markagailuan, horreleren menpean hartu duela, hasiera-hasieratik Cescara Juventuteko taldea, eta erakutsiz gainaz porzentai bikainak. Azkenean duintasunez bukatu du Juventutek, bigarren zatia nahiko txukuna egin duelako, baina ere arriskuan ez da izan sekulan partida. Horba, 3koa peñakoak dira hoiek, argazki bat atera nahi dute hemen noski Miribilan, azken emaitza esan bezala oso ondo gaurkoan Bilbao Basket, atzo Lagunaro galdu egin zuen, eta arratsaldean Bluesensen kontra jokatuko du Caja Laboralek, beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko baita Juani ere, noski, Juan de la Vegari, eta bagoaz, orain programan jarraituko du Jon Valentziak, aurrera.